Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ongi etorri guztioi gaurko Euskal City saiora. Gaurkoan bi gonbidatu berezi izango ditugu, bi mutil gazte, bata bertsolaria eta bestea musikaria. Aurpegiak ezagunak egingo zaizkizue agian. Ea hainbat gai buruz nola solasten duten gaurkoan. Ezagutu nahi dituzue? Goazen ba. Ni Joanes naiz, 21 urte dauzket, Leitzekoa naiz, eta orain magisteritza ikasten nahi naiz, eta udan lanen diru pixko bat ateatzeko. Ni Andoni Zazpe Beamont naiz, Bulatakoa, Bulatan jaioa. Eta 22 urte ditut, jaio nintzen 1998an. Eta oraintxe bertan banago ikasten, banaiz ikaslea, baina baita nago lan egiten batzuetan eta banago ikasten Eibarren energia berriztagarrien ingenieritza. Ni Andoni Zazpe naiz, Burlatakoa, 22 urte ditut, jaio nintzen 1998an. Eta esan dudan bezala Burlatakoa naiz, eta han egon naiz iaia bizitza osoan. Naiz eta laguna eta herria sakan nahi izan, egin dutan bizitza eta izan du nire hezkuntza osoa eta baita pilar gustatzen zaidana da musika eta Burlatan ikasi dut baita txikitatik. Eta hori. Zu? Ni Joanes Ilarregi naiz, orain 21 urte dauzket, Leitzekoa naiz, eta kursoan zehar bizi naiz Gasteizen, han ikasten dutelako, eta gero asteburutan eta udan eta Leitzen, eta nire afizioa handi bada bertsolaritza. Ni euskaldun zarra, betidanik indot euskeraz, eta saiatzen naiz alden gehiena euskeraz iten, eta nire gertuko inguru ere bai oso euskaldune da, orduan normalen ere eguneroko bizitza euskeraz aitzen naiz. Normalen zukan, Leitzarrez, baina gero lagun zehatz batzukin bai aitzen naiz ikan, baina jende oso zehatzakin eta gutxitan. Ni euskaldun berria moduan hartu du nire burua, azkenean ikastolan ikasi nuenetik, baina euskaldun berria, euskaldun zarra ez dakit hori bereizpen hori ez dut oso ongi ezagutzen, baina eta hori egite dut etxean eta aitarekin gehien bat eta nahiarekin baita. Ni zuka egiten dut eta euskalkia Iruñakoa. Posiblea arlo batzutan bai, baina zaila baita. Baina posiblea izan daiteke bai. Arratsaldeon bikote. Burlatatik eta Leitzatik zatozte orduan. Bai. Pixka bat sakondu egingo dugu zuen herri eta auzoen inguruan. Nik hemen mahai gainean utziko dizkizuet kartulina batzuk horretarako. Eta ea, ze desberdintasun ateratzen dituzuen herri eta auzoien artean, bai? Bale. Altxatuko bat? Bai, altxa. Herritarren arteko harremanak, giroa eta lagunak. Leitzen adibidez, nik uste gazten artean bastanteko batasun badaola edo bastante elkartzen gala bakoitzek dauke bere kuadrille eta hola, normalen gutxi gora bera adinka joaten diez, eta gero adin batetik kuadrille bat edo bi edola, baina gero kuadrilleoik elkarren artean bastante nahazten ga. Eta adibidez oain asunto guzti honekin duela gutxi izan ziren festak edo ez festak, eta horra adibidez bai ikusi zen hori bastante, egunez eta hola ateratzen ginen eta hola, kuadrille guztik adin ezberdinetakoak elkarrekin ibiltzen ginen eta hola,
eta nik uste alde hortatik bastante giro ona eta politia dukula. Zuek edo? Gu Burlatan, lehen komentatu dut, baina azalduko dut berriz. Naiz eta herri nahiko handia izan, edo eurri, edo ez, herria, bai. Gazteok dugun harreman nahiko ona da nik uste, eta guztiok, gure inguruan edo ezagutzen gara nahikotxo, eta nik uste hori baita pixkat ez dela oso ohikoa Iruña herrian, eta azkenan oso handia denez olako herriak eta zaila da harreman sakonak edo olakoak egitea, baina baita eragina izan du gaztetxea hortan, eta nik uste nahiko harreman ona dugula gazteon artean gehien bat. Bai, gero baita zaharragoekin edo gu baino askoz gazteagoekin, azkenan normalen bezala ez da hain harreman hona, edo ez dituzu ezagutzen zuzenean. Ez tozolako igual ez da ere kointziditzen, ez da ere asko. Ez dituzu ezagutzen edo, baina normalean edo orokorrean nahiko harreman hona nik uste ditugula. Eta bai, kuadriaka elkartzen gara esan duzun bezala, baina badago baita nahiko ohitura izateko jerak edo olakoak, Iruñan osoan, baina Burlatan nahikotxo. Baina, saiatzen gara zerbait egiten hor guztiak batera baita. Gure adibidez azken urtetan festetan eta baita ere inda gazte egune eta hola, ez? Lehenago etzen iken eta bain bai, eta horrek ere bain nik uste lagundu dola. Leheno nik uste azken urtetan gehiago elkartu gala, leheno bakoitze bere bolarazi joan eta kuadrillo bakoitzek baita zituen bere planak eta dena delakoa berea, bakoitze bere kontura. Baina hain bai, gazteunekin, ez dakitzer, ibiltzen gan tabernak eta ere baitenak taberna berdinetan edo antzekotan ibiltzen ga. Orduan nik uste azken urtetan gehiago elkartu gala. Eta igual banatzen gatuna da, zuk esan duzuna baita ere, justo, lehitzen bajerak ez, baina lokalak eta hola baita ere badaude. Eta hor bakoitzek berea hartzen do, ez, eta joaten da bere kuadrikoekin bere lokalera, eta jazta. Hortik, horrek da igual gehiago banatzen gatuna, baina bestela bastante elkartuta. Zera, atxatzen dut ni bat? Atxe bat. Euskararen erabilera herrian, auzoan, lagun artean. Bale, este naiz, ni atxatzen naiz. Euskararen erabilera. Nik baduan egoera gehien bat kuadriaren artean, errealitatea da, azkenan nahikotxok badakigula euskeraz, baina baita ditugula kuadrian euskera ez dakiten jendea. Eta orduan zaila da baita, ez dakit, nola esan, euskeraz egitea, baina baita modu eroso batean, beti bada pentsatzen duguna, badaude hiru euskaldun eta bat ez dakina, eta zuzenan bazoaz gaztelaniara, Eta badago hor, kriston lehian ikuste gure kuadrian artean, baina baita falta zaigu, nire ustez falta zaigula gehiago euskeraz egitea, eta gure artean gaudenean gutxienez dakigunok praktikatzea eta baita komunikatzea baliabidea oso handia delako gure gainera. Lehitzen normalin dezakezu euskeraz bizie edo non, zerbitzu guztitan, tabernatan, dendatan. Eta kuadrilletan eta holare bai, denak, esango nuke denak euskeraz egiten du. Baina hain azken urtetan eta hola, naritu dut, adin batetik berako jendek, umek, ez dakit, 12, 13, 14 urtekoak, erderaz hitz egiten duela beraien artean eta hola. Eta nik uste hori oso lotuta dola, ez dakit, interneten eta hola ikusten dituen bideoakin eta horre hartzen dituen referentekin eta hola. Baina, ostia, nik esatet, ikustetxot pasatzen naiz 12, 13 urteko kuadrillo baten ondotiken denak leitzarrak, denak daki euskeraz. Entzutetxot erderaz ditzen da, hauek... Niri impensable egezait gu gure garaien nire adinekoakin gazteleraz hitz egitea.
Gugurlatan, bueno, azkenan bai, zuk esaten duzuna, nabaritzen ari dela, nik nabaritzen dudala, agian bada nire paranoia edo ez dakit, baina gazteon, 12 urtetatik beragoko jendea, ez dakit, aldaketa moduko nahiko, ez dakit, nik uste guk ez ginela olakoak, eta baita nik uste dela mugikorren gatik, edo teknologia berrien gatik, eta zuk esaten duzun bezala, hartzen dituzten referentzia horien gatik. Baina, bueno. Beste bat altxatzen. Bai, ez dakit. Bakoitzaren zaletasuna garatzeko aukerarik duzu herrian edo auzoan? Bale, nik leheno esan duten bezala, nire zaletasuna handina eta denbora gehiena eskaintzen diotena bertsolaritza da. Eta bai, aukera hori garatzeko, gaztetxen edo herrigunen daukeu eragile ezberdinek dauzka beraien gelak, eta gu daukeu hor bertso eskolako gela bat. Eta bertan biltzen ez dakit, 6-7 bat pertsona, batutan 2, batutan 4, batutan 6, denak lehitzekoak, adin ezberdinetakoak, eta bertan gu joaten ga eta gure kabuz bertxotan aitzen ga. Eta alde hortatik, denbora bastante eskaintzen diogu hortarako, positiboa baita ere eta eskertzekoa, holako leku bat eukitzea, espazio bat guretzako, gurea den gela bat, eta eroso sentitzen gana eta beti horre elkartzen gana. Eta, egia esan erraistasun askokin, adin ezberdinetako jendea, azkenen ez da beste kuadrille bat ezela sortu duna hor, bertsoan ingurun elkartzen dena. Eta gazabete gazte asko edo? Bueno, ez dakit beraiek ze konsideratuko dien, beraien gazte gauden ni eta nire nahien dozkela 18-19 urte eta nik 21, eta gero ja hurrengoa 35, 37, 40 eta 50 arte gutxi gora bera. Eta hor tarten. Eta bada beste bat, 25 ingurukoa edola. Baina adibidez, kuadrilloa bezala, adinen diferentzia bidez horrek nola elkartzen gatxona da, bertsolaritza eta bertsoa eta hori dena. Orduan, da beste kuadrilloa bezala eta joaten ga planak iletu, ez dakitze herritara jateko bertso saio bat ikustea, edo kantatzea, edo dena delakoa. Eta orduan adinena eta guk barruti bintzat ez du hola bizi, ez du nabaritzen adin tarte hori daunik. Hori hona da. Zuek? Bakoitzen zaletasuna. Ni musikaren arloan, lehen esan dudan moduan, ikasi dut Burlatako musika eskolan eta garatu izan dut, garatu ditut nire instrumentuak izan direnak, oboea eta tegitiza. Orduan, musikaren arlotik bai izan dituala erraistasunak azkenan ondoan dituzulako ondoan duzulako olako leku bat eta horrek baita errazten dizulako segitzen eta errazago egiten dena. Baina orain bai, musika ez dakit nola esan, musika eskolatik kanpoko movida horiek, egiten ari ditugu movida horiek, bai nabaritzen ari dela, ez baduzu dirurik edo zuk alokatzeko ez dakit leku bat, espazio bat. Lokal bat edo. Bai, eta orduan, azkenan lehen baziren asko gaztetxeak horrek laguntzen zituztenak, baina orain aldian justo movida honekin, eski ez dizute ez ere egiten uzten. Orduan, bai Burlatan gaztetxean ari dela egiten espazio bat non musika edo musikari gazteek erabiltzeko leku bat, baina badago pixka gelditua hori esan dudan bezala azkenan egoera honekin ez dizutelako ez errazten eta orduan oraingoz badago movida pixka geldituta. Lehitzen adibidez horrekin lehitzen badaude pare bat talde edola musikarinak gaztek eta nik uste badaukeala hor erraztasun handi bat badago, ez da eraikin bat, baina da garai baten kanpo futbola izan duzeneko bestuarioak dienak,
bueno, daude moldatuta eta insonorizatuta eta hola, eta eta dago herriko musika taldeen zerbitzura, nahi dona sartzen da, eta bertan daukea beraien materiala, ensaiatzeko lekue eta dena, eta alde hortatik nik uste lehitzen bai... Burlata baita, egia da badagoela gaztelekua ez, azkenan dela espazio bat, ituna hori zuk esaten duzu moduan, entsaio gelak eta, baina baita, ez dakit, limitate dizu asko, ordutegiak, baita, ez dakit. Oso dagoela guztia oso ongi zehaztuta eta... Bai, neurtuta ez? Bai, hori, orduan, pentsa, gazteak izan da, ez dakigula, ez da zer egingo egun bihar batzutan. Eta nik uste baita izan behar dugula, edo nik uste izan beharko zela, malgutasun gehiago, holako mobiak egiteko eta baita gure lokurak edo gure zaletasunak gehiago garatzeko. Nik uste ere hori ezberdine izango dela burlata baten herri handi bat dela, ez dakitzen 1000 pertsona bizi dela edo lehitzen ez. Lehitzen dago ensaioko lokal hau herritik aparte, insonorizatuta, orduan hor ni pasatu izan ez hor kanpotik eta gaueko 11etan 12etan talde bat ensaiatzen egurre ematen, baina ez dio inorrei molestatzen ez dara. Ez dakit non daun burlatan gazteleku, baina herri erdin balin badago adibidez. Ez duke molestatuko. Bertan bizi balin bada jendea. Ez baina hori badu ordutegi bat azkenan, eta azkenan pentsa ez dakit noiz dene, baina 10-etatik, 10 edo goizeko 12-etatik, gaueko 8-etara edo 9-etara. Eta orduan, ez dakit, esan dudan lehen. Baldin baduzu geratzen bazara, edo taldekide batzuk lan egiten dutela, o badituztela mobidak, eta orain udan gainera, bazaudela gauzak egiten eta horrek bai limitatzen izula nahiko txo egia esan. Bueno, azkenekoa... Galdera librea. Galdera librea, ni berari. Ni zuri eta gerozuk niri. A ber... Kirolarik egiten duzu... edo... Bueno, garai baten umetan, ibili izan du nintzen pilotan, pelota eskolan tala. Utzi nun, hasi nintzen futbolen, utzi nun, eta, oain, kirola hola entrenatu eta dena delakoa ez. Baina, gustatzen zait mendira joatea, bastantetan hola joaten naiz, lagunekin eta hola, adibidez nire gustatzen zait Pirinio aldera itea salida bat, asteburu pasa bat, edo lehitzen bertan, ez da urrutira egan barri, guk lehitzen mendi piloa dauzkeu eta hola, eta bertan. Eta garai baten hasi nintzen pixkoa mendien korrika, baina, hainbeste gaitasun ez dauket, orduan, oinez ibiltzen konformatzen naiz. Eta bestela, kirolik eta hola, hortaz aparte, gutxi, tarteka kursoan zehar eta korrika, Gasteizeko launekin eta palan ibiltzea, eta gustura ibiltzen naiz, baina bestela ez. Eta frontenixean? Baita ere, hori kuadrillekoak inta ibiltzen gara tarteka, lehitzen ohiture bada, herriko plazan betidan ibili gagu fronten izen taola, eta baita ere ibiltzen gara baino gutxi. Tarteka, afizio bezala esporadiko, eta jazta. Azkeneko aldean joan nintzena lehitzera, zeuden hor... Plazan? Bai, plazan guztiak hor, mutil guztiak, txiki guztiak hori bazten fronten izera horregatik gatetu. Gaztetan, hola ume ginenen eta nire gogoratzen naiz. Udan batez ere, joaten ginela hor, eta atxalde osoak plazan fronten izen, atxalde osoak edo zarragoak etortzen ziren arte eta bialtzen ziguen arte. Nire galdera, kolektibo baten ahitzeza ez, Iruñerria Jamaika. Eta, etorkizunera behide, jotzen dozu baita ere oboea eta trikitixea eta musikatik edo, pixka bideo hortatik bizitzea gustatuko zitzaizun edo posible ikusten dozu edo... Ja, hori da nik usteko eska, ez? Posiblea ikustea edo... Justo oraintxe bertan gainera, gauden bezala eta musikariak... Ni sartzen naiz ez hortan, musikaria gauden bezala, ni ez naiz profesionala, ez da bat ere, ez dut dirurik, ez da etekin ekonomikorik irabazten oraindik hortaz,
Baina ez dakit, momentu hontan ez du pentsatzen ez da musikatik bizitzea, nik uste azkenan oso zaila delako. Eta baita badelako denboraldiko edo ez dakit, tartekako zerbait, eta niretzako azkenan da hobi bat ez musika, eta disfrutate dut hori egiten, eta ez dakit, deskonektate dut horrekin. Baina ez dakit, gustatuko litzaidake musikarekin bizitzea, nik uste baietz, baina nola bizi ez. Ez dakit norek esaten zuen, gauza da musikarekin gozatzea eta bizitzea, eta beste gauza bat ongi bizitzea musikarekin, ez. Ja, gero, baita ere igual ez, afizioa dena, ofizioa edo lan bihurtzen bali bada ez, igual perspektiba edo aldatzen zaizu eta galtzen do, ez? Ni hori da nik uste gertatuko litzaidekena. Azkenan, ni musika, esan dudan bezala da hobi bat bezalakoa, eta esan duzun bezala ofizio bihurtzerakoa, nik uste agian... Ja, derrigortuta zoazenen edo aldatzen da. Gaizki, hori da. Baina, bueno, hala ere garatuz musikarekin segituz, eta gauza berriak egiten, eta ailegatzen dena, ailegatuko da, eta horrekin aurrera. Jende asko, bertsolarik, igual garai batekoak eta gaur egungoak, eta gehien bat bertsolarik gaur egungoak izan dituzkenak, Maialen Lujanbio edo Andoni Egaña adibidez. Biek gustatzen zaizkit. Gaur adibidez joan naiz goizen mendi buelta bat itea, eta mendik askotiken itxasoa ikustezen, da esaten nuen, gustuango nintzen oain ondartzan ere bai. Baina biek. Musika, denetik gustatzen zait, eta ez dakit gehien bat euskal musika, eta gero, Silvio Rodríguez eta hola bakarlarik ere bai bastante gustatzen zaizkit entzute jot. Eta inoiz ez dut deuseio, saiatu izan naiz zehoze gitarra ikasten, baina inoiz fundamentuik gabe eta ez dut inoiz lortu ikastea. Teorian gustatu biek ite zaizkit eta gero praktikatu biek gutxi iten ditot. Baina gustatu ite zaizkit, batez ere kirolen mendi buelta bat, eta hola. Eta irakurri denbora hartzen dutenen, gustora aitzen naiz. Musikari asko, baina niri asko gustatu zaidan margolari bat, orain dela gutxi dizena, Jose Luis Zumeta. Eta hori da nire inspirazio handia egia esan. Ez dakit, nahiagut mendia azkenean joaten naizelako gehiago ez, baina hondartzara batzutan joatea baita gustoko dut. Ni gehien entzuten duana da reggaea eta hip-hopa, eta musikan jo ditut bi instrumentu izan direla oboea eta trikitisa, baina beti nago saltzeatzen hor gauza berriak egiten eta holakoak. Segun noiz, ez? Gogoak ditudanean lasai egoteko irakurtzea ez, baina bestela gehiago ez dakit, burua zurian jarri nahi badut, kirola egitea baita. Bale, primera, ja izarete elkarra ezagutzen, pixka konfiantza hartzen ere, ederki. Orain proposatuko dizuet apur bat, ja hasi zarete, egia esan, baina pixka bat gehiago sakontzen horrez. Ea birus honek edo aurtengo egoera berezi honek nola eragin dizuen zuen bizitzetan, zuen egunerokotasunean, edo zerbait ere bururatu zaizuen, edo beldurrik izan duzuen, nola ikusten duzuen etorkizuna, eta pixka bat horren inguruan solasteko eskatuko dizuet. Bale, ez dakit, hasten zaratu edo. Bale, txiko naiz. Ez dakit, nik uste hasi zela niretzako bintzat dena oso bapaten. Ni neon Gasteizen, klasen, unibertsitaten, eta hasi ziren ateratzen, notizik, Eusko Jaurlaritzak Gasteizko unibertsitatea ixtezula. Eta broma izan barra doa, fake bat da. Eta beste bat, hasi zen ateratzen, ez dakitzer, astelena zen, eta etxera biali gintuzten, eta gu pozik, 15 egunetara, ni bueltatu nintzen pozik. 15 egun etxen, ez dakitzer, klase gabe, hola, bueltatu ginen, lehenbiziko astea normal, ja ostegune, asteazkena ostegune, gero eta kasu gehiago, beste unibertsitateak itxi. Eta ja
ja asuntoa serioi hartzen hasi zenen, derrepente etxera sartu gintuzten denak, eta nik abiez konfinamentue, gaur pentsatzen dut konfinamentun, eta nire burun aste bat izan balitz bezala zen. Niri gogorra ez zitzaien nin. Zen monotonoa, esnatzen nintzen, gozaltzen nun, unibertsitateko lanak egiten nituen, bazkaltzen nun, siesta, kirol pixko bat, urrengo gunen berriz. Eta, bukle baten sartuta, azken finean, ez nintzela kostiente igual ez zenbat denbora pasatzen zen hor. Niretzako kerragoa izaten oain ondorengoa, hau dena erdizka. Atera zaitezke taberna batera, baina 12 arte. Trago pare bat hartzen dituzu, eta gogoz zaudenen etxera, ez dakit zer. Niretzako hori da izaten gogorrena. Eta bertsolari bezala, dena deustan gelditu da. Noski. Beste urtetan udan egin zen saio batzuk, aurten dena gelditu da, oain berriz pixkanak hasi da remontatzen, baino gutxi. Eta nik udan eduki ditut pare bat saio dola, baina beste urtekin konparatuta deus ez. Eta alde hortatik, puta handi bat. Eta oain ni behintzat esperoan urrengo kurtsorako, ze Gasteizen gugia pisue hartu du, kontratua induta dena. Eta ez dakit, oain gauze daun bezala, nik ikusten dut presentzial ezingo dula jarraitu, baina unibertsitateek ez dara ez digu deus esaten. Orduan, ez dakit. Nik uste gezur asko sartu dizkiguela tarte guzti hontan, eta beldurra baita. Baita ere. Nik uste horrekin baita jalesten daudela. Ni konfinamendua eta zuk esan duzun bezala pixka bat. Eta egon hor Ibarren ikasten nago eta justo azkeneko aste hortan ez, aste artean ezakitze asteko egunean zen, iritsi zitzaigun hor berri bat, Gasteizen izten zituztela unibertsitateak eta movida guzti honengatik. Eta guk momentu hortan ez duzu sinesten edo ez duzu sinetsi nahi ez. Eta orduan pasatzen aste osoa eta irakasleak esaten zuten ez dakit zer izango den hemendik aurrera, baina guk ez genuen sinesten, ez genuen errealistak izaten harin, porque etortzen zenarekin ez, azkenean egon gara 4 hilabete edo ezakitzen bat, 3 hilabete ezakit. 2 eta piko ez? Berdin du. Eta nire baita pasatu zait tita batean. Pasatu zait izango balitz bezala 2 aste edo, eta momentuan ez duzu pentsatzen, azkenean badirako egunak oso monotonoak eta oso berdinak ez. Zuk esaten zuna, sartzen zara errutina hortan, azkenean goizetan ikasi klaseak, online klaseak ez, gero arratsaldean unibertsitateko mobiak egin, gero kirol pixka bat eta olako errutina batean sartzen zara eta azkenan egunak joaten dira. Eta ez dituzu inoiz berreskuratuko, baina hor egon zara zure etxean, hor egon zara zure etxean denbora galtzen edo probesten baita, porque askok probestu dute gauza eleganteak egiteko. Eta niri baita izan da beste refleksio moduko bat. Niretzako izan da baita ona egotea nirekin ezagutzeko baita nire barneko mobidak edo hobe ezagutzeko. Eta zentzu hortan ongi edo ona izan da, baina hori zerbait positiboa ikusteagatik ez. Eta orain zuk esan duzula baita, azkenean arraroa da ateratzea kalera eta guztia desberdina izatea eta kuadriako ekin joatea eta gainera gu bagaren eskuadria nahiko handi bat, aurreko egunean pasatu zingun joan ginen taberna batera eta bazuden 9 pertsona eserita, joan ginen 2 eta esan ziguten, joan barzara beste mai batera eta izan zen momentu horretara arte agian ez ginen konturatzen, baina izan zen wow, zergatik, pertsona baten gatik, baina ez dakit protokoloak edo
Baina, protokoloak nik uste zentzu gabe diela asko. Ez dakit, tabernatan denak maskaria gabe eta kaletik bakarrik oinez zoazela maskaria jantzitera eman behar dozo. Edo, ni maskariana, nik ez dut aguantatzen. Lanen nahi 8 ordu, fabrikan egon beharra maskariakin. Ez, eta igual etortzen dira ez, prebentziokoak, lanekoak eta la, txasen dizu ez, eske maskaria ongi jarri beharra oso eta ez dakit zer, eta gu gaude, igual fabrikan 27 gradotan, lan fisikoa egiten eta maskaria jarrita. Niretzako viruse baino, virusa harrapatzea baino peligrosoa maskariakin hor zure botatzen dozun aire txarra berriz hartuz lanen aitzea, maskaria gabe ibiltzea baino. Ez dakit, nik uste zentzu gabeko gauz asko indiela. Niri horrekin segituta ematen pixka beldurra nola izango den etorkizuna. Gehien bat esaten duten normalitate berri hori nolakoa izango den, porque ari izkigutek entzen guk baditugun eskubide asko. Eta jendeak ez du bat ere esaten. Beldur horrekin jolasten duelako, hori da. Jolasten du beldurrekin ez badaz hau egiten ez, bira. Gero gaina ez, gestio txarran kulpe herritarrari egozten zaio baita ere ez. Herritarrak die ez dituena bete jarritako legek edo dena delakoa ez. Indenen gestio bat igual ez dena guztiz egokia. Eta inorrek ez dare zalantzan jartzen hoi. Orduan horrekin, beldur horrekin eta notizi bombarde horrekin egunero sartzen diguena aprobetxatzen nahi die. Nik uste etorkizunera behide baita ere, oin arte nahiko kontrolatuta ez balin bagin euden, kontrol gehiago zartzeko. Nik uste nabaria dela gainera, azkeneko bolada hontan ari era sartzen, ez dakit, nola esaten da, reconocimiento facial, nahi dutela olako zerbait sartzea, baita temperatura neurtzea eta olako gauzak barne hartzen ari ditugula orain, gero etorkizunan izango direla normalak, hori izango da normaltasun berria. Eta orduan, hori izango da. Konfinamentun, igual ez ga konstiente, baina smartphone bat edo mobil inteligente bat dauken guztik onartu ginen gure mobilen ubikazioa estadoak kontrolatzeko baimena eman ginen. Eta hori esaten zuen ez hori zela kontrolatzeko jendean nondik nora ibiltzen zen eta gero kontagioak errexago isolatzeko eta ez dakitzer. Baina hor azkenen ematen nahi gana da, baimena ez dakitzeinari egia esan, baina gu non gauden ze ordutan eta zenekin kontrolatzeko leheno baino gehiago baimena. Orduan nik uste aprobetxatzen nahi diela egoera hau olako neurri guzti hoik ezartzeko. Bai, eta baita hori ez, azkenan alkoholarena, alkohola kalean edatearena edo erretzarena edo horiek direla ezakit, borroka bat haiek beti adiela hortik tiratzen ez eta nahi dutela beti debekatu eta nire ustez ez dut ez da esaten ongi dagoela edo gaizki dagoela ez, baina ekintza izan da orain justo debekatu dutela edo probestu dutela debekatzeko nik uste COVID-aren aitzakiarekin edo esan duan lehen, ari garela onartzen gauza batzuk COVID-aren aitzakiarekin ez nik uste beste momentu batean ez genituzkela ez da burutik pasako olako gauzak ez. Nik uste ere kulturakin eta beti bezala gehiago zapaltzeko aprobetxatu dela, oain ikusten dozo ez, kontzertu bat, edo bertso saio bat edo dena delakoa, eta denak eserita, 2 metro batetik bestera, aforo mugatue, hortik bizi dienak ezin due bizi, eta gero ikusten dozo metro bateko argazkie, metroa goraino beteta, zezen plaza bat goraino beteta, jende guztie maskaria gabe eta deuse gabe. Zer da, batzuri bakarrik eragiten dio virusek edo tabernana. Gaueko 12-tatik aurrera itxita. Virus ez kutsatzen da gau ez bakarrik. Gaueko 12 arte taberna tope eta gero itxi beharra. Eta nik gauza asko ez ditutu lertzen, maskarien eta hori.
Enaiz Miguel Bosen jarraitzailea ez da ere, baina nik uste aiatuko dela momentu bat jendea nazkatuko dena eta esanen dona honeaino. Bai. Bai, gustatzen zait, baina bueno, gehien bat gertuko bidaiak egiten ditut. Bai, hemen ingurun eta hola. Azkeneko bidaia inuna hola kanpora Greziara izan zen. Eta berez, Belgikarara joan nintzen, baina koronavirusen asunto guztionekin bertan bera gelditu zen eta deus ez azkenen. Bai, gustoko dut, ez naiz ez da oso, nola esan, apasionado edo holakoa, baina gustoko dut azkenekoa izan zen Amsterdamera, orain dela 2 urte edo. Bueno, nahiko adosta dute ez, kontuarekin ikusten dudanez. Bai. Antzeko iritzia duzue, primera. Bueno, hemen Aber ezarriko hemen zeateatzen den. Nola? Aber hemen zeateatzen den. Ea da, hori da. Hemen uste dizkizuet 4 gai, nahi baduzue buelta eman eta 2 hautatuko dituzue, pixka bat horren ingura solasteko. Bale. Baina guztiak. Bai, ez denari buelta eman. Sare sozialak eta harreman pertsonalak. Okupazioa. Klima aldaketa, amatasuna, aitatasuna, familia eredua. Nebazo bat eta bat, aukeratzeu? Bale. Nuna, nik hau. Sare sozialak eta harreman pertsonalak. Ba, nik klima aldaketa. Klima aldaketa? Bai. Bale. Zeba... Nebazo hasi zure gaiekin. Klima aldaketa, ez dakit zer esan beti hitz egiten da hortaz eta urtero badoa txarrera eta inork ez du ezer egiten, denok esaten dute pila bat egiten dutela eta azkenan errealitatea da, urtero kutsatzen dela gehiago, erretzen dela karbono dioxido gehiago, egiten diela barbaria handiagoak, ez dakit, kentze dituztela 1000 baso eta gainera ez du jendak ezer esaten. Eta orain gainera badirudi neska batek, 13 urteko neska batek, ari gaituztela, ari gaituela gidatzen klima aldaketaren borrokan, nola egin gauzak eta nola egin behar diren gauzak klima aldaketarekin bukatzeko. Ba ez dakit, niri neska horrek ez dit asko representatzen egia esan. Nik uste dela denakin bezala, kapitalismo berde edo hori deitzen zaiona. Niri grazi ditit adibidez, ez dakit atzo edo aurrekoan hain nintzen behide galdi batzuk oporretara joateko. Eta ikusi nuen ez da egitzer, eta oferta bat bezala, este avión produce 4% menos de carbono dióxido edo ez da egitolako movida bat. Ez da egit, grazia intzin nahi bidez, ez da egit, egunero daude ez da egitzen bat avionez, eta saltzen due avion bat, kutsatzen duna pixkoat gutxio besteek baino, seguronak ezurra izango dela, eta... Eta zu zure buruarekin hobe sentitzeko, hobe sentitzeko eta... Horretarako bakarrik da. Eta esateko baita, ez dakit, azken urtean, aurreko urtean, izan zela hor Madrilen gailurra, klimaren gailurra edo, eta izan zen baita, nire uste izan zela baita aurpegi hori da urteroko aurpegi garbiketa, ez? Hor topatzen dira herrialde guztietako agintariak, ez? Haien... Konpromisoa erakutsiz joaten, ez dakit, autos eta aviones eta hartzen sus jet privados eta holakoak, ez? Eta gero guztiak doazteara esatera hori, bere haien hitzak eta haien aurpegia garbitzera. Eta grazia egiten dit, egia esan, ni baita orain Banagonez, ikaste dut energia berriztagarriak ez, eta giatzen gaituzte
esaten digute, zuek izango zarete etorkizuneko energia produzituko duzutenak, eta holakoak. Eta, ni hausnarketa handia izan dut hortan, ez dudala hain argi ikusten, ez dudalako hain argi ikusten gure eskutan dagoela. Azkenan horren produkzioa ez dago, horien produkzioa eskala handiago batean ez dago gure eskutan, ez dugulako baliabiderik. Nik uste ematen diguela gu gure burukin ongi sentitzeko 100% aukera, guk zerbait egiteko, ni zerrakit, erosketa hilea bat ezanen etxetik enpoltsa eramanez edo kafe bat eramateko hartzen dozonen biodegradablea den ontzi baten eramanez, zure burukin ongi sentitzeko, baina, zuk egiten ez da zure esku, dauden fabrika guztioik kontaminatzen ez dakitzen bat, egurre ateatzeko Amazonasen botatzen dituenen arbolak ez dakitzen bat hektarea, eta ez dakit, niri grazia ditut jendean nola indignatzen den gero Facebooken eta hola jartzen dituenen ez dakit zer, están quemando los bosques, ez dakit zer, tenemos que hacer algo, ez dakit. Jendea Facebooken eta hola dena indignatzen dena holako gauzekin, baina gero, esan nahi dut, bat ez duena deusitzen eta bigarna nahitare, ezin dozola, ez da hola zure esku, klimaldaketa zu gelditzea, ez. Greta horrek bezala, horreri eta indik aspaldi ez dut entzun berriz edo esan donik, seguro gana emango zioan ez dakitzen bat diru ez, eta isildu da, eta hemendik ez dakitzen bat denbora bat, erako da beste bat, 4 egunez ingo da Fridays for Future edo holako mierda bat, eta berriz jendea ongi sentituko da, eta jazta, baina ez dut uste aldaketa asko inditekenik. Nik uste ez ditugula aldatzeko baliabide askorik, baina bai baditugunak nik uste esplotatu edo nolabai erabili behar ditugula ez. Eta uste dut horri guztia pasatzen dela azkenean egiteagatik ekonomia zirkular gehiago edo herriko ekonomia olakoak baita energia izateko, pentsa, zuk produzitzen duzu eguzki plaka batzukin, elektrizitatea, eta elektrizitate hori geratzen da Leitza, Leitzan edo Leitzako lau etxe hortan, eta hortan bat produzitzen duzu zure energia eta bi aurrezten duzu Iberdrolara edo olako enpresa batzutara erosiko zenukeena, ez? Eta nik uste hortan autogestio hortan edo soberania hortan izango dela nik uste etorkizuneko puntu oso garrantzitsu bat, gutxienez herri moduan edo hiri moduan gehiago klimaldaketaren movida hau lantzeko eta gure eskutan ditugun baliabideak ez, naiz eta ez eskala oso handiago batera edo handiago batean izatean saiatzea hortan lantzen eta gutxinaka gu baita garatzen lehen esan dudan bezala ditugun baliabideak ez eta kolektiboki zerbait potenteagoa egiten. Halare nik uste zerbait positibo bezala ateratzeatik nik uste Euskal Herri bezala bastante kontzientziatuta dagoen herri bat dela honekin ez. Ez dakit, reziklajekin adibidez, atezatekoa bat beste, gure herrindai konpostajea bat eta holako gauzek, puntu garbik edo hoi ez. Beste lekutan bota ezin den zaborra botatzeko lekuk, kilometro zeroko kontsumo horrekin tala. Nik uste bai badela, Euskal Herrin herri bezala bagala bastante kontzientziatuta gauden herri bat. Orduan, zuk esatzen nuen bezala ez, etorkizunera behide, nik uste aurrera pauso bat badela behintzat, ez, kontzientziatuta egotea. Bai, eta pauso txikiak egitea, nik uste hori baita garrantzitsua dela. Pausoka ez, batea lekun-lekuko gauzak egitea, gauza txikiak egitea, azkenan izateko dena hori da. Izatea pixkat
ba, ez dakit, sobirania edo olako askatasun gehiago baita askatasuna azten delako, ba, zuk baituzun baliabideak sustatzen, ez? Eta hori. Ze, bigarrenera? Bai, a ber. Sare sozialak eta harreman pertsonalak. Ez dakit nondik enfokatu edo... Ez dakit, Ze hasten gara... nola aldatzen diren harremanak edo? Bai, nik uste... Nola, bote pronton botata... badaukela alde on bat eta alde txar bat. Dela, ikendola berez urrutiko daun pertsona bat edo beste modu baten igual ezautuko ez zinun pertsona batekin harremana mantentzeko aukera emate izo, baina gero, benetan zure fisikoki zure gandik gertuna dauden pertsonatatik urrundu itxezatxo. Igual gaude taberna baten zutani kafe bat hartzen, eta nago fisikoki zurekin, baina bakoitza gaude bere mobilekin, eta ni nago hitzeiten Ja, galduko litzateke pia bat, edo oraintxe bertan, egon bagina hor mugikorrarekin edo. Pues gertuna daun pertsonakin urrundu itxezatxo, nahi ozolako egon, beste batekin benetan urtzi dauna, ez dakit. Nik ikusten dizkiot alde onak eta alde txarrak denetatik. Baina nik uste azken urtetan asko aldatu dela, ez? Izugarrizko indarra hartu duela, eta... Ez dakit, igual etorkizunen harreman guzti kola izango die, baina nik uste bideratuta goazela gero eta harreman virtualagoak eta artifizialagoak izatea. Ja, koronavirusen honekin berriz, kontaktorako eta gertutasun hortarako jarri diguen beldur horrekin, gehi sare sozialak eta hartu duen indarrakin, gaude bideratuta, kasi kontaktu gabeko harremanak eukitzera. Nik uste dut, sare sozialetan nabaritzen duela pila bat azkenean da, nola esan, berotasuna, ez? Edo, ez dakit ulertzen osun. Ozten direla pila bat erlazioak eta ozten direla harremanak jendearekin. Eta iruditzen zait, galtzen dela pila bat emozio pila bat galtzen direla. Eta baita, ez dakit, dagoela guztia lehenagotik pentsatu, pentsa, hitz egiten duzula, ez dakit, neska baterio, ja, pentsatu zu hasieratik, zer esan, zer egin, mila movida, ez? Eta horre baita, gero, egiten baduzu pixka bat hausnarketa, pentsatzen duzu eta, ostia, eske badut, pertsona hori ezagutu baino lehen, ez? Zuk ja jarri dituzu muga batzuk, zer esan guzun, zer... Askotan baita ere igual, ez? Fisikoan oinarritzen dien, ez? Itxure fisikoan oinarritzen dien harremanak eta ere bai, ez? Sortzen die. Tinder eta olako gauzekin baita ere. Ez dakit. Baduzu denbora pentsatzeko. Eta azkenen da tresna bat oso errexea, ez? Baina nik uste dut xarma galtzen dola horrek, ez? Pila bat. Eta baita familiarekin, ni nabaritzen ari naiz, azkenan, ez dakit, lehen bazen hor baiten urte betetzea eta hartzen genituen mugikorran, 12 dei, ez? Zure izeba osabena, aitona banena edo lagunena edo zer. Orain ja, bada desberdina, badituzulako familia taldeak, ez? Eta jarri dute, Zorionak, Andoni, ongi pasaguna. Eta ni baita egiten duela batzutan, ez? Azkenean, baina ez dakit. Hortan baita galtzen da, lehen zenuen gertutasun hori, azkenean ahotsa da ezberdina mezu bat baino. Baita ere ez, adibidez, berotasun hori galtzen dela asko, adibidez, ni oain ja noa ez dakit, 4 urte karreran ez, eta batxillerreko nire lagunekin ez, nahi zeoten ez dakit beste leku batekoak ez, lehitzen ikasten ginen lekun berrikoak, oizutakoak, lehitzekoak ez, denak batea. Eta bada batzuk ez diotenak ikusi igual ez, batxillerretiken duela 4 urte. Sare sozialak eta ematen digu ez, beraiekin harremanetan gaudela
ez, ematen digun sentsazio Hori, faltxo bat, ez? Ikendu iruditzea, konversazio bat WhatsAppez, zer modu zaude, no seke, ongi zure bizia, eta jazta, ez? Osea, igual, pues, inbeharren aprobetxatu sare sozialak, ez? Bialtzeko mezu bat esateko, aspaldi ez gelditzen gara eta joaten gara bazkaltzea, ez? Eta bazkari baten, o kafe batekin, ez? Gertutik gertura egon beharren, gelditzen gara hortan, konversazio bat WhatsAppetik geneuki, eta jazta. Eta hor bai galtzen da berotasun hori eta kontaktu hori. Nire egiten zait, erraminta moduan erabiltzen badira, ez direla txarrak. Baina baita neurri batekin ez, eta zentzu batekin baita, azkenan sare sozialak badaudelako prediseinatuak ez, aurre diseinatuak badaudela, zu gehiago erabiltzeko, etengabe engantzatzeko edo orain psikologak eta esaten ari direna badaudela jende pila bat mugikorrari engantzatuta eta dependentzia ez. Eta azkenean badaudela depresioak eta holako gaixotasun asko badiera oso txarrak eta iruditzen zait oso tristea holako gaixotasunak izatea mugikorrarengatik edo mugikorraren erabilenarengatik azkenean izango litzatekelako guri errazten digun zerbait, ez? Beti izaten dutelako mugikorrak diela bizitza errazteko edo holako gailu bat, baina ari da beste... Osea, guztiz aldatzen die, ez? Gure ohiturek eta dena, osea, adibidez, nik ikustet launekin atera tabernara eta ezka gai mobile behitu gabe dateko, ez? Ni asteburun handu naiz, unibertsitateko launekin eta asteburu pasa, eta ginean tabernan, eta aztaize bat mobilekin baten, gero beste aztaizer eta esakin azkenen, bueno, bira, jartzetxu mobil guztik mai gainen, eta lehenbiziko hartzen duenak beste guztiri ronda bat atera behar dio. Eta inorrek etzun hartu mobile, ronda bat ez ateratzeagatik, baina eginen izketan ez da hitzer ez da, ez da hitzer bideo bat txen erakutsiko izot, ez? Eta ja, seitun edo jendea hola zeon, eta sartzezun esko ipoltxikora, eta hostia, ez dauket mobil hor da. Ez, ja da zerbait automatikoa egiten duna, nire bai, sartzen naiz talde hortan. Baina, alde hortatik tristea iruditzen zait. Tresna izan dileke, baina erabilera ona eman da, eta nik uste oso zaila dela, daudelako prediseinatuta, hortarako, nik naiz konstiente zenbat denbora galtzen duten interneten txorakerik ikusten. Eta leheno esaten una, adibidez ze gaztentzako eta ze referente hartzen dituen. Interneten bideoak ikusten dituen lau txoro, gazteleraz, eta tontakerik esaten, eta hoik hartzen dituen beraientzako referente edo idolo bezala. Orduan, nik uste daude inbeste gauze eskura eta hain errex, oso zaila dela kontrolatzea. Informazio eta zea pilo bat dago. Nik uste giro polite daukeula adinez berdinetako gazten arten, euskal giroa daola, eta niko azpimarratuko nuke. Eta falta zaiona parranda gehiago egotea asteburutan eta hola. Ez dakit, nire herria edo auzoa badu gazten, agian zati hona gazteak gaudela nahiko elkarturik, eta hori herri handi bat izateko gauza zai bat. Baina txarra moduan edo ez dakit oraintxe bertan, badaudela postu etxe asko. Bueno, ikote, gustora solasean. Ongi. Poste naiz. Azken txanpara iritsi gara, orain bi hitz erakutsiko dizkizuet. Lehenengoa da inbuluzke hitza, bai? Hitz guztiek nafarrera edo, euskalkiren batean daude, orduan, inbuluzke zer heldu zaizuela burura? Niri zerbait biluzikekin. Emango dizkizuet hiru aukera. Niri lehendabiziko gauza izan da herri bat, baina herri bat diot ustuz olako bat dela inbuluzketa agian marabaz maten, ez dakit. Hiru aukerak emango dizkizuet, zintzilikatu edo eseki, lehenengo, bigarrena dudarik gabe, eta hirugarrena txiribuelta. Hitz hau Esteribarren erabiltzen dute. Zer uste duzue, ados jarri behar zarete, talde bat osatu da. Aldituzu errepikatu berri. Zintzilikatu, dudarik gabe edo txiribuelta.
Nik esango nuke txiruelta. Ostia, ez dakit, zintzilikatu... Ez dakit, orain hori entzun da... Pentsatu dut hori dela, baina ez dakit. Txiribuelta, inburuzke. Zintzilikatukin seguro balin bazaude, seguro go. Seguro ez, baina... Eta bestea zein dudarik gabe. Niko ikenduko nuke. Hori ni baita. Ez dakit. Zintzilikatu ala txiribuelta? Venga, zintzilikatu. Zintzilikatu? Ba. Zintzilikatu? Vale. Ba, ez txiribuelta zen. Ia, baiala, baduze beste aukera bat. Oiltu da horrengo hitza. Oiltu. Hitza aditza edo. Bueno, aditza edo ez dakit agian ez. Inburuzka, gomizto. Oiltu erronkarien esaten dute. Bai, izan daiteke oroitu, izan daiteke bidali, edo izan daiteke kikildu. Zer esango zenukete? Nik esango nuke kikildu. Osea, nola esan duzu? Oroitu, bidali, ala kikildu. Bai, nik uste baietz, badela kikildu. Bestek ez dut uste. Non esaten da? Hau esaten da erronkari aldean. Zintzu dira, a ber? Oroitu, bidali eta kikildu. Hemen daude. Oroitu, bidali... Eskibal bidali da, Nik ez dakit edo bidali edo kikildu esango nuke. Zuk? Ez que erroaren gatik ez dakit. Ez du kikildu agian izango litzateke. Bidali... Hirubi bat... Venga, ba. Lehen esan dut nidea, ez kikildu orain. Zure... Bai, nik bidali esango nuke baina. Bai! Ez, lehen esan dut nidea, ba orain bizurea. Vale. Seguro zaudete? Bai, kikildu? Bai, hori da. Bai? Ba ez bidali da. Baina berdin dira, izen saiatu zarete. Ez da beti erreixa. Aldrebes. Eta kontua irri egita da, eta bueno... Bueno, jendeak ingo do parra bintzat. Bai, eta eskertzen dizuet etorri izana, oso gustora egon gara, zuek entzuten, mi esker, eta nahi duzuen arte. Hori da, placer bat. Bai, berdin. Ezagutzea, eta ea ikusten garen deitatik edo, burlatatik edo. Vale, a ver. Venga, bikote. Kontzertu baten edo. Ongi izan. Xabier Silveirak esaten zuen bezala elkarrizketa batean, ez zait galtzea gustatzen, baina irabazten ere ez dakit. Gure gaurko gonbidatuek badakite ez dutela ezer galtzeko ez irabaztekorik. Izatekotan irabazteko zerbait izango dute, sariren bat irabaztekotan, eta elkar ezagutzea ere plazer bat izan da. Beraz, haiekin batera, uzten zaituztegu, eta hurrengo bat arte.